Euskara, Nafarroko hizkuntza berekia da gaztelaniarekin batera eta hezkuntza sisteman dago aspalditik. Umeak eskolatzeko orduan, aurrezkuntza hastetik gurasoek euskara hauta dezakete aurrek ikasgai moduan ikasteko. Hala, ikasketak amaitutakoan, ikasleak euskararen oinarrizko ezagutza izanen du. Ikasteredu hori A eredua da. Bestalde, familiek euskara irakaskuntzako hizkuntza izatea hauta dezakete. Eta horrek, hizkuntzaren ezagutza ona bermatuko die ikasleei. Eredu hori D eredua da, euskarazko murgiltze eredua ere deitzen dena. Zergatik, euskara etxean jaso ez duten aurrek, euskara txiki-txikitatik eta modu naturalean ikasten dutelako. Nafarroko ikastetxeetan euskara bi modu horietan dugu, irakasgai eta irakasbide. Familien 20% A eredua hautatzen du, euskara ikasgai. Eta familien 30%ak D eredua aukeratzen du, euskara komunikazio hizkuntza duen eredua, eskola publikoetan zein ikastoletan. Bi ereduetan, bai A ereduan, bai D ereduan, ingelesaren irakaskuntza ziurtatuta dago. Eta gainera, ingelesa indartzeko programak ere badaude, bai eta atzerriko bigarren hizkuntza bat ikasteko eskaintza ere. Eleaniztasuna belaunaldi berrien errealitate bat da, gero eta gazte gehiago gai dira, euskaraz eta gaztelaniaz gain, ingelesez eta frantsesez ere ongi egiteko. Zertan oinarritzen da irakaskuntza eleanitza? Hizkuntza guztiek, bertakoek eta atzerrikoek duten balioan. Guztiak ikastea posiblea eta onuragarria dela erakusten du. Euskararen irakaskuntzak eskarmentu luzea du Nafarroko hezkuntza sisteman. Goi mailako ikasketetan jarraitzeko aukerak ziurtaturik ditu, eta emaitza onak ere bai.